Egun ondena eta eskerrik asko, etortzeatik. Gaur, herriko saneamenduei lotuta, Usurreko udalantzako eta Usurreko garaiantzako garrantzitsua dena beste baten berri eman egin dugu. Baina, igual horren aurretik argituko dugu saneamendua batzailean zertaz denokatu ezagun kokatzeko pixka. Saneamendu zitzen dugu euriuraz eta urzikinaz. Eta leheno, historikoki, saneamendu urzikinak eta euriurak dena bateratuak jasotzen ziren, horiek ibeira botatzen ziren dena naztu, denak ibeira. Bila da, lehen urtea pasara, gaur irizpidia dela, bereizkia batetik euriurak, eta euriurak ibeira horrego dituzte zuzenean, eta bestetik urzikinak jasoko dituzte, eta nolabait bideratuko dituzte arazte honetan. Behin ja araztu, itxasoratu urtetik garbi karritu daitezen. Eta, honi lotuta esan, Usurbilenak arazte Loiolan dago, Donostin dago Loiolan, lehen entzian urreianak Loiolako arazte bideratzen ditugu kolektuen nagusitik. Baina, hemen badago, eremu bat ez dakaguna kolektuen nagusioi. Eta da, hain zuzen, Usurbileko agina gauzoko proiektua. Eta, 2008ko txailean proiektua onartu zen, horren nazien ikustean proiektua da, gero Josuko Aurra goztekatuko hiru kasetan banatzea. Zenbat egiten hasi eta ginaino, eta hemen komentarek ez dagoenez, eremu honetan ur guztik zuzenean ibaia botatzen dugu. Azmarratu da, hori ibaia gaina, hemen honetan naturgunde babestu bat dara. Orduan horretan kantu horrekin, ez? Eta hemen 2009ko ekainean jatzaren dabean, mankomunitatea eta urgarrentzileak hitzarmen bat sinatu zuen, proiektu honi lotuta, eta bertan hitzarmen horretan jasotzen ziren, aldunengo fasia eta bigarrengo fasia burutuko ziala, baina hirugarrenik zan aipatzen. Hirugarrengo gatzen zan hirugarrenik aipatzen, eta irian zen hirugarrengo fasia. Orduan, guk oso ondo, baina bai udaletik azpimarratzen dut, hirugarren pasio oso garrantzitsu bezala, hain zuzen, etxeko buru ondina, azkenean aliako kaixogune hortan ekartzea dako, eta nolabait aldunengo pasia eta bigarrengo pasia inarren, hirugarrengo pasio horretako etxe guztik, ur guztik ibaira botatzen jarrituko dute. Orduan, udala nagustu bezala, hiru pasiak garraian ez dira. Eta esan, maiatzez azpin onartu zen, lankidetza hitzarmenean, lankidetza hitzarmena urgarrentzileak eta Inarreko mankomunitateen artean sinatua, eta bertan onartu dira hiru fasiak garraian ez dira. Oso albiste garrantzitsua da, esan bezala, batetan lortu nahi izan dako. Eta jaren lankidetza hitzarmena onartuta, lizitatu nahi du epe laburrian gaur hau, eta beren asmoa da, abenduak dira, obrak martxan dira eta asitatia. Iraupen izango ditzake, 22 hilabetetakoa, hiru fase hauen iraupena. Eta hemen, jakitatik, Añarre eta Urgarrentzilea sinatutako hitzarmen horren baitan, Urgarrentzileak finantziatuko luke, ehuneko 70, eta nolabait kontratazioa eta obra zuzendaritza bere gainatuko dituzte, eta Añarrek finantziatuko luke gainerako ehuneko 40. Guztia idea, 5,4 milioi euroko obra batetaz, pentsaze aurrekontuta zailean. Eta, baina bat, Josu hitza pasako jo, eta Josu pasako guztia, hiru fase horiek zertan datzen. Piskat, dure besan bezala, nekakineako saneamendu komunikatuko gara ezatu behar zuten. Proiektu baitan, hiru fase ezberdinetan sailkatuta dago proiektu hau, eta proiektu honen lehenengo fasea egon ditzake, gaur egun erekita dago Osinaldeko bombeo estazioetikan, UPE deritzen horretatikan, UPE beraren esan nahi da hondakin duen pompa estazioa. Orduan, Osinaldeko pompa estazio horretatika txokoaren erekiko de pompa estazio bitarteko sarearen lotura hori ingontzake lehenengo fase batian.
Ondoren, bigarren fase batean egingo ditzakena da, Aginagan eraikiko den ponpa estazioaren arteko eta Txokoalden eraikikoen arteko lotura hori egingo da. Bertan hori ibaia gurutzatzea hori ikusten du proiektu horrek. Eta hirugarren fase batean berriz, Aginan eraikiko den ponpa estazio horretatik Erribera Marren egingo den kolektore generala izango izan ez. Kolektore generalak egingo ditu hainbat ardatz, eta ardaitz horiek etxe bizitza bakoitza lotzeko udala egin proiektu bat egite etxe bakoitzaren zikin horiek kolektore generala bidu dabe proiektu horren behitan ez. Eta pixkatu horiera fase ezberdinetan azalduko ditzakena proiektuan duen nolako. Euskadiko saneamendu egoera zein da ere buka, banatuta bai, hemen Agina da, Agina Txokoalde, Ondaia, Autoekonomia, kolore eta bizkak egiteko, Urdinez daun eremua da, bereizita daudenak, euriurak eta urzikinak bereizita daudela esan nahi du urdina da eremua. Horiak esan nahi du, bateratuta daudela, urdikan urzikinak eta euriurak bateratuta dazkeula. Eta berdiak esan nahi du, hauek zuzenean, ez da honez kolektore nagusi, zuzenean bibaira isurtzen dugula uzkinak, teorurak, dena, berdiako esan nahi du, orduan, hau dudatikar erdindaka egoera esan, mapa hau bihurtian behin berritzen dugula, eta hau dela bi urtetua. Guain berrikatu berritzea berritzea, eta egoera pixka gobetuta da, gaur egongo egoera ez da, hau da ondala bi urtetua. Hemen, ja hori zauden eremu batzuk, urdinez bazkak jarrita, baina, igual, ez dira gehiagotan sartuko, baina bai izan egin da, Usurriko da beraldetik etxekola batzuk zuten ari dela, eta pendiente ditugun etxekolanak, eta epe motzian jarrita balde bidea batetik Agina, eta bestetik Kalexarrera. Hemen esan, Aginan bateratu bat da. Daude bereizi bat da, dena bateratu bat da, saneamendu dut. Udaletik, ingeniaritza kontratatu dudalak, eta ja proiektu bat ibazten, nola baite udal manegoa saneamendua bereizita eduki dezagun, kolektore etortzen neako, baina gure lanak edukitzeko. Gure asmoa da proiektu hau aurten bukatuta edukitzea. Gero, Txokoalden, 1987 moldiak izan zirenean, saneamendu guztia berritu zen, eta aprobetxatu zen, ja bereizteko. Orduan, Txokoaldeko saneamendua bereizita da, bai uzkinak, alde batetik eta euriura bestetik. Txokoaldekoa ja, kolektore nagusia geratuko duen, modu txukun batian. Eta beste dugu bat da, hemen Kalexia inguru hau da, hemen ikustea nago. Orduan, hemen aprobetxatu nahi du baita, Demonte kaletik, nolabete nazionala 6 lagoela datazten hemen azpiko etxe bizitzak, eta aprobetxatuz, hemen matieken nahi lan zaintzen etxe bizitzen auzunean garatzen nahi dira. Horrego aprobetxatu nahi dugu, nolabete ja hemen azpien Kalexarren dazkan etxe horiek urak bereizteko, uztikina batetik eta bestetik euriudak, eta matiako teia urak bereizten ditu baina ugaldean, udalak berriz bateratuta ezkabatu hemen egera, berriro proiektu bat idazten, zen modu banatzeko, eta hau iten ere inforru enpresatzen. Eta hau dena ekonomiko azkeneako proiektu idazte duki, eta nola baite bat ikusiko genuke, zunartzeko puruta zailan, fragmentza bat egiteko, nola eta azetekan burutu horre horiek horrik